Olatz, zuek sustapen ohiko edo tradizionala egiten duzu, baina ez dakit, bereziki erreparatzen diozue talentuari, ezta? Izan ere, ez dakit, kontrasainkorra dirudi, baina pertsonak ondo zaindu, ondo formatu, ondo ezi behar dira adimen artifiziala modu egokian erabili dezaten, ezta? Inongo dudarik gabe. Askotan entzun izango duzu, adimen artifiziala erderaz esaten den modura dela teknologia habilitadora. Baina ze teknologia habilitadora jarriko dugu martxan gure gizartean pertsonak ez baldin baditu. Orduan, Bizkaiko Foru Aldunditik normala dan modura bebai, lan esparru horiek garatzen ditugu. Diru laguntzak ditugu. Oiko sustapena ditugu dan hori, bai. Enpresa sorkuntzan lan egiten dugu, baina orain dela urte batzuk konturatu ginean, adimen artifiziala eta beste teknologia digital asko eta asko, gure gizartean, gure erakundetan, gure enpresetan, praktikan edo adibide konkretu edo proiektu konkretuetan barrenatzeko, pertsonak adituak ez baldin baditugu, ezin izango dugula benetan aurrera pausuak eman. Eta horretarako, orain dela 4 urte Fundación Telefonikarekin batera hitzarmen bat sinatu zen eta 42 urduliz Bizkaia martxan jarri genuen, 42 urduliz edo 42 urduliz formakuntza metodologia oso berritzailea duen proposamen bat da. Adinez goiko pertsonei zuzendua, langabetuak, inungo jakintza berezirik eskatu gabe, eta programazio kampusa izateaz aparte, adimen artifizialean kasu egiten diozula. Kasu honetan bebai, beste programazio teknologia batzuk bebai, baina adimen artifiziala foko ipinita, beste kapazidade transversal batzuk ere garatzen dira.